egitera hori zaigu Leheneraino, Donostiaran, jaioa, zinemagilea, eta zinemagiltzaren mundu hortan, zuzendari moduan, ekoizio moduan, muntatzaile eta ekoizio moduan, aritutakoa. Euskal Herriko Unibertsitatea kasetaritza eta publizitate egiten zuen, gero zinema ikasketak Urnietako Salonaretoan eta Estatu Batuetako Saio, 2000 batean, lagun batzuekin batera, Moriarty produkzioak ekoiztetxea sortu zuen, eta hainbat oso sarituak izan diren, hainbat dokumental eta dokumentrai egunetan parte hartutakoa. Saritakoa kasotakoa izan dira, eta telebistarako egin dituen dokumentalak 15 herrialde ezberdinetan ikusi dira. 2010an, Jose Maria Goenagaren 80 egunean ematu zuen, 2014an Loreak arrakastatsua, eta orain kontatu dugunez, jarri zertuta dago, Guri, gaurko itzaldiarekin, eta aparte aurrengo proiektuarekin, handillo. Horretarako, bere lagun Hector Arregirekin, zuzendaritzan, beste bat zinemagiltzak eskaintzen dut kontesta horretan, eta itzaldi honen laguntzen dira nintzate horri erronka berria edo bueno, zuzentzen, txala berra gero, egin izan berean. Egia da, autorin nagoela, komentatu dut moduan, justo orain gure azkeneko pelikula bukatzen ari gara, handia izinekoa, behineko titulua handia da, eta gero gara beste titulu bat egin zunatu da, hor gabiltza. Horrekin ere dut egitu, baina kontua da, metik gutxira pelikula hori entregatu behar dugula montajean, gero sartuko da produkzioa, musika eta beste gauza, eta orduan epe bat dago, epe hori asteartean da. Eta hor gabiltza, itzaldi hau pixkat hor herrian horrek zain. Azkerrek dituzidanean horrein dela joretik pila bat etxar lau emateko zinen, oturako, maturako, zola segiletu, eta justo momentu txarrenean etorri zain. Kulturi bali banago, bada horregatik ere. Bueno, ni Euskal zineaz egitera nator. Jende asko ikusten dezak Euskal zineari buruz, teorikoak daude, historialariak. Nik emango dut, nire ikuspuntutik, Euskarazko zinean instrumentazioa baten ikuspuntutik, Euskal zinean nola ikusten dudan, komentatuko izuet, bintzat, ez da izango honekin ezin izango zuen master bat egin, baina bintzat irudi orokor bat izateko lagun garria izan daitekela, eta bintzat hori da nire asmoa. Eta orduan, Euskal zineaz ari garela, lehenengo gauza da, guri askotan garetzen duten zerbait, eta da, Euskal zinea definitzea, zer dan Euskal zinea. Eta hor, badaude definizio desberdinak. Adibidez, Euskal Herriko filmategiak, edo Zazkiako Euskadiko filmategiak, bere izen ofiziala, hauek oso zentzu zabalean erretzen dute Euskal zinea zer da. Bereentzako Euskal zinea da, nire meriko koberkunta da, zetin egin. Eta gaini animaten nintzen, eta grafikoak eta lanak egiten bueno, Euskal zinea zer da, zentzu zabalean da, batetik dira Euskal Herrian ekoiztutako filmak. Hori, normala da moduan. Bestetik ere dira Euskaldunek, Euskal herritarrek zuzendutako filmak. Zentzu, adibidez. Euskal Herriko filmatikaren arabera, Euskadiko filmatikaren arabera, Daniel Kalparsorok egiten ditu filmak, eta Donostiarra izanik, ez eta Madriden egiten ditu pelikulak, kontsideratzen ditu Euskal zinean. Edo Julian Beren egin ditu pelikulak, edo Imanol Uribek, edo Daniel, edo Juan Maga Joioak, edo dena dela. Ez da, horiek denak kontsideratzen ditu
euskal zineak, nahiz eta hemen ekoiztuak ez izan. Eta bestetik baita ere, euskal gaiak jorratzen dituzten filmak. Hau da, adibidez, gehientzinek esatuko duzue Orson Wellesek pelikula bat egin zuela euskaldunei buruz, hori ejemplo moduan baita ere kontsideratzen dute euskal zineak. Zentzu itxienean euskal zinea beste batzuentzat bakarrik da euskeraz egiten diren filmak. Antxone Zeizak zinegileak, produktore eta zuzendariak, berarentzako hau zuten zuen, ezta? Euskerak erabateko lehentasuna dauka eta zinbesteko ezaugarria da pelikulak euskal kategoria izan nahi badu. Berak egiten zuen, hori, azkenean, Euskal Herriko zinea bakarritzela euskaraz egiten zen zinea. Kuriosa da, berak batin bat pelikulak gazteleraz egiten da, baina berak filosofia horazun eta batzuk ere berdin pentsatzen dute. Ez eta nik uste oso talde txikia. Nire ikuspuntutik euskal zinea da, nire ikuspuntua da, eta horretik nire ikuspuntua esan ez euskaldunek zuzentzen dituztenak eta ez euskal gaiak jorratzen dituztenak. Niretzako euskal zinea da, Euskal Herrian ekoiztutakoak edo eta euskaraz direna. Zeak gerta daiteke film bat euskalduna ez izatea, Euskal Herriko baliebideekin egina ez izatea, baina euskaraz egina egotea. Eta zentrotan niretzako hori euskal zinea da. Hain justu, euskaraz egiten deneko filma da gure sorlekua. Eta gure sorlekua definizioaren arabera ez da Euskal Herriko balioekin egin, ez da Euskal Herrian egin bai rodatu bai, baina ez du euskal produkziorik bai esateko, ezta? Pelikula 1998an egin zen eta egin zuen iparraldeko militar batek, Parisen bizitzan militar batek, herri mina zulako Euskal Herriko tradizio eta bizitza erakusten zuen pelikula bat egin nahi zuen eta hori egin zuen pelikula bat, gure sortrekoa. Eta hau da, euskaraz egiten, inoiz egiten lehenengo pelikula. Eta hori, zatitxoa ez dut, ezagutzen ez dute pelikula? Bueno, argizte ezagutzen ez dute.
inalazorik egun, pelikula horrela da, nahiko luzen zietela bidea ulertzeko euskal zinaren paradoxa, ezta? Gure... Hine? Nahia? Ulatzeko da? Gero beste eman gero? Guardian, bueno, asko ezagutu bezen duten pelikula honen historia, ezta. Kontua da, ezagutzen genuela pelikula hau existitzen zela, batenekin euskeraz egina zela, Asparnen, 1998an estrenatu zelako, eta urte askotan galduta egon da. Uste genuen pelikula hori ez zela existitzen. Eta Josu Martinez ikerlari eta zinegileak Parisen aurkitu zuen, Andre Madren zuzendariaren alargunaren etxean. Zugarrezko aurkikuntza euskal zinarentzat, baina gero deskubritu zen, baina justu euskarazko lehenengo pelikulak ez zela euskarazko hitzik, eta euskerarik lehenengo euskarazko pelikula horretan. Eta azkenean, pixkat, Josu esaten den moduan, bada gure zinemagintzaren metafora oso egoki bat, askotan sentitu dugu euskal zinemagintzak ez dela hautsik izan. Hau horrela izan da, historia pixkatiko dugu gaur egungo egoerara iritxeak. Gauzat ez dut esan, eta oso importantea da. Neztanik pentsatu euskal zinea dela, euskal herrian egiten dena eta euskerazko zinea, gaur ez nator euskal zineaz hitz egitera, euskarazko zineari buruz hitz egitera. Hor, euskarazko zinearen bilakera honetan, urte asko pasa ditugu pelikulak gabe eta 1978an 14 pelikula egintzen, gutxi gora bera pelikula honek edo geroago Gotzone Lortzak egin zituen pelikulekin antzekotasunak dituztenak, azkenean Euskal Herria erakusteko tresna bazan, pelikula horietan ikusten zen bertako ohiturak, tradizio, folklore, gizartea ez da. Eta hori, egin zen 1996an eta jarraitu zen egiten 1998an, eta nolabait, nahiz eta era oso moderno eta ikusgarrian egin Nestor Basteretxeak eta Fernando Duzerte, eta gero, etorriko ziren, Antxone Zeizak, sustatutako beto esan da, ikuska pelikula motxak ziren, eta batzuk euskeraz, estatzuk gazteleraz, estatzuk mutuak, baina nolabait, zantzian horiek, euskal zinegintzaren edo aurrekariak. Gero etorriko zen, 80. hamarkadan, danok ezagunak egiten dituzuen, Zergatik Kanpos, Segurenko, Ariorik ez, Horrekin Zekabe, Kareletik, euskarazko film asko izan zirela, nolabait jaurlaritzak bultzatutako filmak. Proiektu nazional moduan ere ikusi izan Euskal Herriak ere zinea hartzuta, euskaraz hartzuta zinea, eta orduan bultzatu zen bertako zinemagintza. Baina proiektu nazional horrek ez zuen asko ira, urte batzuk iratzituen egia zen, baina momentu batetik aurrera ikusi zen eta errentagarria, ez dakit oso zerbaitik urte hori ezberdina daude, baina kontua da, euskaraz pelikulak egitari utzi egizitzaioa. Eta orduan sartzen diaria, nirekin zer ikusi gehiago dut zinearekin, eta nik ondo ezagutzen duten zine horrekin. Eta zer izango da, zer izango da lehenengo pelikula, belaunaldi berriotako lehenengo pelikula? Aukatxe beste. Aukatxe beste izan da, guretzako, gure zinemagintzan, mugarri bat. Aukatxe beste asko suposatu izan du guretzako, euskal zineginentzat, eta esango nuke baita ere, euskal kultura eta euskal gizartearentzat. Zergatik? Aukatxe beste, Donostiako zinemaldian aurkeztu zen, 2005 urtean, Zabaldi sarian, eta bai publiko eta kritikaren oso harrera ona izan zen. Demostratu zu, euskeraz zine egin daitekela eta kalitatezko zine egin daitekela. Eta, esaten dut, demostratu zula, ze
2005 arte jende asko kezten zuen euskaraz zine egitea etzala errentagarria, etzala komeni eta ezinezkoa zela. Ni orduan, garai honetan pixkat nago unibertsitatean negoen, 80. hamarkadan, justo desertu horren erdi-erdian, eta nik kazetaritza eta publizitatea ikasi du, baina benetan ikusentzunezkoa ikasi nahi dituen, ja nire historia pertsonala da, ez hartuko, baina hor da historia bat. Eta orduan, nik zinegia izan nahi nuen, eta ikusten nuen garai hartan pelikulak, euskaraz pelikulak etxitara egiten. Eta orduan, kazetaritza ikasten nahi ditzenez, eta praktiketako bat zan, erreportaje luze bat idaztea gai batean inguruan. Eta orduan, garai hartan idatzen nuen, saiatu nuen aurkitzen hori, nire gurasoen etxera jun naiz, eta aurkitzen nuen erreportaje hori. Gaina, beste garai bat zizian, makinean idazten zuzan, eta gaur egunan aurretan bezala, garai hartan izan da, eta zer horretu. Eta, baina bai goratzen naiz, erreportaje horretako gauza batzuetaz, ezta? Eta orduan nik, jende desberdinari, galderak orduan, denak ikusten ziaten euskaraz egintzara zine bat, baina oso zaila izango zara etorkizunan pelikulak berriz euskaraz egitea, diru koste handia ez dituztelako eta azkenean errentagarriak ez ziterako. Errentagarria zer da, bueno, gero esatuko nahi sortara, zer asko itetzen daiten debate bada. Baina, badirudi, ekonomikoki errentagarriak ez ziterako. Orduan, zergatik egin zan aukatxe beste. Neri erreportaje hartan, jende guztiak egiten zian, ezin zara batzen erik egin, eta etzara gehiago egingo, eta 2005an aukatxe beste egin zan. Aukatxe beste egin zan, eta gero etorri diren gainitzeko pelikula guztiak, Europako batasunaren lege bat ezker. Ez da izan euskaldunak nahi izan dugulako. Baizik eta Europak beharrik izan gaitulako. Hau nahi duztua da, eta nik uste debatuko dezaketuna edonorekin honi buruz. Ez da nire bakak indasorena da. Azkenean zer gertatu da, Europako batasunak ikusita zinearen indarra eta ikusentzunezkoen indarra kosta zaio Europako batasunari, estatu bat beti oso argi izan dute, zineak garkan indarra eta beraien industriak importantetakoa da. Azkenean, zinearen bitartez, ikusentzunezkoen bitartez, beraien kultura zabatu dute, eta dana sentitzen da, gehar pixka bat kolonia kultural bat, estatu batetako kolonia kultural bat, danak ezagutzen dugu garra da Nueva York edo Los Angeles, Oporto edo Grenoble baino, ezta? Behintzat, beraien bizitzeko formak eta izatea, ezta? Orduan, Europako batasunak beraien kultura eta hizkuntzak defendatzeko edo babesteko lege bat sortu zuen. Eta zintzan lege hori, lege honen arabera, estatu horietako telebista guztiek beraien aurrekontuen 5% gero 6 izango dana, bertako zinemagintzara bideratu behar zutela. Hau da, TF bat, Frantziako telebistak, bere aurrekontuaren 5% Frantziako zinemagintzari zuzentzen dira. Televisión Españolak 5%. Eta hor, nola ez, ETV-ek ere berdinak egin behar izango zuen. Bere aurrekontuaren 5% euskal zinemagintzari zuzentzen beharko ziren. Kulturaren parte ere badera. Azkenean da, kultura gastatzera behartzen dut lege bat. Zinemagintzan gastatzera behartzen dut lege bat. Pentsatuz horrek ondorio positiboak izan ditula gizartea. ETV gainera, eta hor, esan behar da, nire ustezetat ondorio egin kontxideratu zuen euskerak gartzuta diskriminazio positibo bat. Hau da, ETV erabakitzen du Euskal Herriko filmak laguntzea, baino, bai euskeraz eta bai gazteleraz, baino, euskerazkoei diru gehiago emango dira. Gutxi gora bera, doblea. Ikoitzak. Zergatik? Bueno, kontxiratzen dutelako euskarazko filmek zailagoa izango dutela dirua lortzea gaztelerazko filmek baina. Zergatik? Bueno, aurrekaioa dago. Hainbat urteetako desertuaren ondoren ikusi duten, benetan oso zaila da pelikulak euskaraz finantzatzea. Orduan, hori ikusita ez dute.
baldin badugu laguntzen, baldin badugu ez da bat ematen, ez dira euskarazko pelikulak egingo, eta bakarrik bultzatuko ditugu gaztelerazkoak egingo dira, eta orduan azkenean ETV da gaztelerazko pelikulak produzitzen. Eta, jakina, hori ez dugu nahi, ez zuten nahi, nik uste guk ere ez gain bera nahi. Eta, bazaren laguntza batzuk Jaurlaritzarenak, eta kasu honetan baita ere Canal Plus, baina bere produktore merito da, Canal Plus hartu zen pelikulak, eta guzti honi esker, lehen euskal pelikulak, garai begietako lehen pelikula egin ahal izan zen, ezta? Hau pertsez. Horren ondotik, etorri ziren, beste guzti hauek. Batzuk ezagunak izan dituzue, beste batzuk ez. Zidaz bidea Isabel, Eltsi, Zori Perfektua, Zori Kontuak, Antez Guztariak, Zer Larria, Aurteren Amonak, Ianai, Arrilla, Baipaz, Tragoiztaria, Xora, Amaren Eskuak, Grabazintzoa, Loreak, Kasatu Zabala, Amama, Txarriboda, Pikadero, Igelak, Argi. Bidea, guaikoz, euskeraz egin diren fikziozko film luzeak. Egin dira baita ere dokumentalak, gaur ez ditut aipatuko, eta baita ere animaziozko hainbat film, momentzako film asko, Lu, Pegamet, Alatrako Printzea, Supertrans, Unibertsolariak, eta baita ere, Euskal Zinemagintzak badu, eta berbaren esautu beharko duke, helduentzat eginiko animaziozko film bat, eta da entzutzen ere, Gartxot. Orduan, guzti hauek 2006-tik egin den filmak dira, eta 2007an estrenatuko dira, baitxe efektu dizuetan gure filma, ondila, baina baita ere errementari filma. Errementari filma, patxe errementaria ikian erretutako filma, eta izango da Euskal Herrian ikustetako lehenengo fantasiazko pelikula, generozko pelikula, azkenean teatroak, eta horrelako elementuak ikustelako, orain arte Euskal Zinemagintzan ikusi gabe. Kurioso da baita ere, bi pelikulak batera zenatuko dira, guztuera bera, eta biak 19. dira, bietan efektu digital pila badaude, bietan karlistarak daude, koinzidentziak dira, baina horrela gertatuko da. Eta urrukorako ere, prestatzen ari dira pelikula berria, horien artean, Telmo Osnar, horrentzera batzen ari den dantza, oso ikusgarria izan pelikula. Guzti hauen artean, honi gehitu, aurreko hau betxe beste, zein uste izan dara, publikoak gehien erakarri duen pelikula. Jendeak gehien ikusi du pelikula zinearetuza. Laza eta Zabala, Amama, Loreak, Utzidatzu. Jendeak gehien ikusi du pelikula izan zen, justament izan faltadan, eta justo lehenengoa, hau patxez. Lehenengoa izan zen, eta jende gehienek, guarendik ene, rekorra du pelikula hau patxe ez da. Ia 70.000 pertsonek ikusi. Eta gero bai, komentatu dituzen pelikulak taldeatzetik. Laza eta Zabala, 74.000 ikusle egin zitunak, Amama, 48, Loreak 52, eta Utzidatzu bidea 45. Egia esan, lau pelikulak baino ez dute lortu 50.000 ikusle baino gehiago izatea. Ez dira, oso, datu super honak. Hemen daude atzo izan hemen biltzen datu guztiak, norbait jakin bada, baina ikusten denez, eta badaude pelikulak, oso publiko gutxi dutenak, Ander oso pelikula entzutetsua, Berlineko festivalean estrenatu zen sekzio paralela batean, baina Berlinen, eta Seriok eta bi ikuste baina entzitu izan. Hori izan zamaitere izango duzio arazoak izan zitulako, edo zigortzariak 40.000, edo Ianaiek 3.000, Xorak 0.25, badaude oso pelikula, jendeak oso gutxi ikusituen pelikula, ezta? Eta nola bai hemen, hau da nire lehenengo grafikoa historia, hau historikoa da. Eta egia zan, arro nago, Gaur nire bazkide ideal dien, esan ez dira zer kostatzen, ez dira zer kostatzen, zertan ez dira, pelikularako egiteko baina matia. Hau egia, ikusten arabera ikusten da, malda bera arriba da hora, ez da, lehenengo pelikulak egitan marretik gora, eta gero Utzidatzuk ere leheneko datu itxurosak itzitu, neutxireko handik gora hola, eta gero janen berak abajo ginean, nolabait gora pixka bat hauekin, gero egunean izaren argia eta urte horrekin amonarekin, berriz behera, bai pasen hor punte txiki bat negontzan,
Ui, ara? Justo nire grafiko gara ikatzen. Eta gero, azken urteetan, Loreak, Dazota Zabala eta Mamarekin, tendentzia bat ikusi da goraka, eta esan, Euskal Zinegileak oso funtzio horrek. Nez eta ez giren iritsi haupatxe besteren zenbakitara, ikusten dugu, interesa berpiztu dela pixka bat Euskal Zinegileako. Ikuste tiro hauek, sorte asko izan dute, zinemaldiaren abala izan duten, nolabait liburak ere zinemaldian aurkeztu ziren, eta hori ezkerra, baitera jendearen interesa piztu dute, eta horretik jendeak erantzun dut. Hau da berdina, baino diruaren arabera. Eta hauek dira, konparatzeko mundan daude. Espainian inoiz ikusian pelikula da 8 milioik askoz, 9 milioi ikusleek ikusi zuten. Frantzian, Bienvenidos al Norte. Bienvenidos al Norte eta Intocable, iaia oso pareko bilak, 20.000 pertsonetik gora ikusi zuten, 20.000 pertsona. Eta gero, estatu ezak baia, eta milioi, eta oraindik gehien ikusien pelikula, ez da gehien rekaudatu duena, Avatar da, baina gehien ikusien pelikula da Lo que el viento se llevó. Eta, hemen gertuako pelikulei hizkuntza errealitatei edo lotuta, oso arrakasta izan zen Katalonian Panegra, zine batean erakustu zena, goia pilatera hau Katalonian izan zen bat. Numero hauek, estatu osoan lortutako da, Katalonian hauen boom bat, ez dut guztiak ikusizun, eta daren, da hoita meratzen ja pertsonek ikusten, ez da batean hasi. Eta pixkat, Galiziarekin hau konparatuta, Galizian gehien ikusian pelikula da, Eskorga, gureak gutxi hau orduan ez gaudek eski, seguretasenekin konparatzea gara. Ez gaudek eski. Baina nahiko nuke gehiago. Zergatikan gertatu zen, zergatikan jendeak ikusizun gutzan haupatxe beste ikustera. Hor, asko itzen da ondaz, eta azkenean arrazoiak 3 dira. Bat, pelikula bera. Pelikularen kalitatea, pelikula jendearen interesa piztu zuen, agozoakoan asko gomendatzen zen pelikula zen, eta zentzortan funtzionatu zuen. Gustatu edo ez, kalitatezko pelikula zen, eta jendearen aldetik oihartzun bat izan zuen, eta gizartean ondo hartu izan zen. Bigarren, arrazoi bat izan zen, leheniko pelikula izan da, hor nolabait Euskaldunak eta Euskal kulturak askotan jodu edo bizi izan du militantziaren eragin. Azkenan jendeak militantziagatik edo erabakitzen zu, nolabait pelikula bat euskaraz egin zenen, eta momentu horretan ez genekin gehiago egiko ziren, bat egin zen, urte askoren ondoren, eta orduan jende asko ere sentitu zuen, hori lagundu beharra edo zegoen, pelikula hori lagundu behar zegoen. Eta, hirugarren arrazoi bat izan zen denorrak izan. Zinea, krisi handi batean sartu zara, eta gero eta jende gutxiago gerturatzen dela momentuetik aurrera zinearen zara pelikula ikustera. Eta orduan, azkenean, hau gertatzen da gurearekin, baina zinemagintza guztietan gertatzen da zerbait da. Azkenean, justo krisia, zinearen krisi handiena edo asko pirateatzeari lotzen diotena, edo pirateatzearekin lotzen dutena, garaientan dator. 2009, 2008, 10, momentu hortan danak nahitu pelikulak itxan izan, eta pelikulak bilan ez da ikusi, eta ez geratzen erakuten pelikulak ikustera, zinea garezke edalako, eta oso guztiak, gero zine kontsumoak jokaizten da. Hemen eta lehen guztiak, eta horrek, baitere, zer ikusia izan. Horrela izan dara, esaten dago, zinea gaur egun, krisian dago, denak ez du zinea ikusten, hori horrela da, baina ez da gila. Zeta mostratuta dago, gero eta zinea gehiago ikusten dara. Gero eta jende gutxiago ikusten da zineareketara, baina gero eta jendeak gero eta zinea gehiago ikusten da. Jendeak gaur egun ikusten du zinea beste batean. Ikusten du etxean pantalla gero eta handiagoa dielako, eta zineareketako pantalla gero eta txikiagoa dielako.
ikusten dituzte iPadean, edo tabletetan, gero eta gehiago jendeak eta gazteak hasite pelikulak ikusten mobilean. Ja horrela ikusten hasi gara pelikulak, ja tendentzi badago, eta baita ere ikusten ditugu beste hainbat lekutan, ezta. Eta orduan, bueno, azkenean asumitu behar dugu, zinea gizartea bezala aldatzen ari dira, ezta. Nola egiten da pelikula bat? Nola lortzen da pelikula diteko dirua? Bueno, azkenean, pelikula bat, edo euskarazko pelikula bat, batik bat lortzen da, edo lortzeko lehenko bidean normalian hemen izaten da laguntza publikoak bitartez eta ETBren laguntza egin. Laguntza ez erabateko laguntza publikoa da, baina dira. Eta hori izaten da, Eusko Jaurlaritza eta ETBren bitartez. Eta gero, produktorek inbertsio bat egin. Hori da, horrekin, pelikula asko produzitu ahal izan dira. Horien artean, adibidez, gure lehenengo pelikula, 80 egunean, horrela finantzatu zen. Baina, bueno, ikastekoaz, eta gero eta diru gehiago ditugu, eta finantzazio diru gehiago ditugu, eta gero zure bigarren pelikula, gure pelikula zatzen goz, egiten zait, lortuzun Euskal Herritik kanpoko dirua, eta lortuzun Televisión Espainolaren dirua. Eta hauek izan. Eta hortaz gain, lortuzun baita ere enpresa pribatu baten dirua, Euskaltelen dirua. Enpresa guzti hauek, baita ere, hasieran ez zauden behartuta euneko berein aurrekontuen euneko bosta zinean inbertitzera, ikusentzizkoetan inbertitzera, baina gaur egun, gainera duturazutatik, hori aldatu egiten eta baita ere behartuta daude dirua jartzera. Orduan, Euskaltelek ere erabaki du, bere ETBren moduan edo, bere aurrekontuaren zati bat Euskal zineari ematea. Horri esker, diru pribatu ere esatu da gure pelikuletan. Eta gure azkeneko pelikulak, adibidez, handiak, behendik izanatuko beranak, guzti hau lortu du, baina baitere lortu du, zenean baitere aurrekontu handiago delako, inbertsiore pribatu batzuk. Hor badaude, orain, errestasun batzuk, fiskalak direla, eta azkenean lagundu egiten zein inbertsiore hauei, bere zerbait urkan lortzen dute, eta horri esker batzuk lortzen dute, erabatzen duten edutera hori sartu. Eta baita ere, ziurrenik ez, seguruka loreak ni esker, lortu dugu nazioarteko dirua. Eta horri esker, orain nazioarteko salmentetaz arduratzen den gizon batek dirua jarri du pelikularen gatik, eta azkenean lortu dugu diru gehiago. Azkenean, erabatean hasi zen euskarazko zinea finantzatzen, baina gutxinaka hasi gara beste diru batzuk lortzen, eta nik uste hori garrantzitsua da, ez mugatzea gaso bakarra. Hori horrela izan da, errentagarritasuna lortzen dute euskal pelikula hauek, errentagarritasun ekonomikoa, euskaldunak kontuan izan da bakarrik, ezin ez da. Pelikulak oso garezia gelako, eta jakina, jende askorik ez egolako zina gustatzen, eta ez duelako zinera inesku nahi. Orduan, euskaldu guztiak zinera balira, orduan hori dateke errentagarriak, baina hori gertatuko ez denez, ezin eskoa da. Komentatu dugu moduan, zinearetokin oso zaila da. Gero eta jende gutxiago guten da zinearetutara. Zinearetoak gaur egun gero eta gehiago dira eskaparate bat zinearetzako. Azkenean, diru nagusia telebistak hartzen dute. Baina eskaparate oso importantea da, zinearetuetan pelikula dagoenean, prentsak pelikulari buruz hitz egiten du. Elkarrizketak daude, izartan nago, eta jendeari, horrek zaio pelikula bat. Ez eta erabaki orduan ez dutela ikusiko. Baina, etorkizunean, behar da, telebistan botatzen dutenean ikusiko dute. Adibidez, Loreken kasu bat, den esan dugu, 52.000 pertsonek ikusi zutela zinearetetan. Gero, Telebisión Espainola botatzenean, ia 4.000 pertsonek ikusi zuten. Orduan, laukoiztu egiten da ikusileik kopurua. Eta botatzen da urrukoetan jarraituko du igotzen zifra horrek. Azkenean, esaten dugu moduan, hau da eskaparat modukoa. Futbolarekin berdik gertatzen da, gaur egun. Ez da gizfura gustatzen zaizuen edo ez, baina, niri bai, ez, reala gustatzen zaizuen baina gehiago. Eta futbol estadioak
gero utxik daude. Ez utxik, baino estadio askoetan armaiak ikusten dira lehen ikusten ez ziren moduan, ezta? Batipat kanpo batzuetan. Hori zergatik da? Bueno, azkenean hori sarrera horiek ez direlako futbol taldeetzako dirizuriak. Azkenean eskaparate bada eta azkenean telebistak dira futbola ordaintzen duten. Eta hori gertatzen da, hainbat eskalotan, zinean gara, ezta? Gero, esan dugu moduan, nazioarteko salmentak ere hor daude. Gero zartu nahiz igual laro egin kasunan. Eta baita kontan izan behar da, edapena ere oso diferentea da. Esan dugu tabletak daudela, mobilak daudela, pelikulak ikusteko, baina adibidez, Loreak, Renfer izan du egin eta Renfer ikusi izan, azte betez, tren hartzen zuen edo zen pertsonak, porzaukan pelikula ikusteko aukera. Edo eta British Airways eta Errazkinetan kompainia Canada Air eta Iberia eta beste kompainia batzu izan du berien pelikula eta hori Errazkinetan ikusteko aukera egon zen, eta pelikula. Museoetan, gurepegitan, proiektu bereziak azkenan, bueno, zinaren edapena gaur egun oso desberdina da, eta oso era desberdinetan gerta egiteke. Dena den, errentarritasun ekonomikoa netzako importantea izan arren, netzako hori baino importanteagoa da, edo ez dakit, baina oso importantea da errentarritasun ez ekonomikoa. Zenbaki ezaratago, zinean produktu kulturala darako. Eta azkenean, niri amorru pixkatile ematen dit, dena zenbakien bitartez neurtzen gabitzen. Nik uste, gizartea ez dira bakarrik numeroak, eta bakarrik dirua, eta badaude beste gauza batzuk ere kontuan hartzeko. Eta nik uste, zentortan, zineak, amerikanoak kontuerak utzi duten moduan, badakala zer esan. Balio dezake, giza gustatu dute. Guztia ez gero eta giza baloreak edatzen lagun dezakete, ez ezagunak diren errealitateak erakusteko, gure gizarte eta hezkuntza munduan zabaltzeko, debatea sortzeko balio dezakete, hezkuntza erraminta bezala eta bar bezala. Esasiko orain gauza betetzen ditzen, baina argi dago, zineak eta kultura korokorrean gauza guztia ditarako balio dut. Nire bintzat horregatzen. Gordon, zentotan ere errentargarritasuna kontuen hartzeko da. Nik bintzat asko definitu. Hori gauza guztien gainetik. Nazioartean, hortaz, itzetren gina da, esan dugu ez da, hemengo pelikulak gero eta gehiago ez dira egiten bakarrik hemengo publikoarentzat, azkenean, ikusten dugu ez da, pelikula batek izan ditzaken onurak, ez dira bakarrik gure gizartearentzat, edo gure gizartearentzat izan egitezkela, baina era ez zuzen batean, ez da. Eta hori euskal zineak, edo euskal ziniko zineak, munduan zer erakutsi du bere balioa, zuzendari guztia horiek eta beste batzuk, bere egitarekin gubak editu dituzte eta hainbat zinematietan zabaldu dute euskaraz eginiko zinea eta horrekin batera euskara hizkuntza bezala, euskal kultura eta euskal gizartea. Ikusten horrek ere bere balioa du. Euskaraz pentsatu sortak eta banatuak izan dira eta horrek ez esan nahi euskaldunentzat itxiak diren filmak egin direnik. Ojo! Nik uste, lehenengo beti egiten ditugula euskaldunentzat, azkenean, horregatik egiten dira baita pelikulak euskeraz, baina itxi gabe beste ikusle batzuek. Euskaldunez gain, gure pizkartzen, edo? Askotan galetzen digute, zergatik egiten ditugun euskaraz pelikulak, ez da? Eta, hori bendela gutxi esplikatu duen, eta horren aurrean beti erantzuna da zergatik ez. Baina, kontuen eduki bete, euskaraz egiteko filmak, euskal herritik kanpo, azpidatzik ikungo dira. Eta, nazatzen dut Rotterdam edo Seattleen, Holandan estatu batuetan, edo eta munduko herri gehientsunetan, berain herrikoak ez diren pelikulak azpidatziak daude. Orduan berdin du, euskaraz izan, edo erromanerez izan, edo txinatarrez izan, edo suafiliz izan. Azkenean, berain hizkuntzetan irakurriko dituzterako pelikula gehiago, ez da? Nun ez da gertatzen hau? Espainian, Italian, Frantzian eta Alemanian. Eta zergatik, da hori. Zergatik gana?
merkatu bat dutelako. Merkatu handi bat zidan estatu batuentzako, eta hor, errentagarria egiten zitzaien pelikulak bikoiztea. Gainontzeko herrietan, Portugalen, adibidez, edo Holandan, ez zitzaien errentagarria egiten pelikulak bikoiztea, doblatzea. Amerikarretaz egin naiz, bera ikaskenea suntuzutareko negozioa. Eta orduan, horrek baldintzatu du gure kontsumitzari izaera nola izateko. Gaur egun, nera Mari, beti zuten dit, ez zaio gustatzen pelikulak azpidatzekin ikustea, azkenean irakurtzea nahiago du pelikula doblatuta ikusi. Ohituta dago eta beti ikusi ditu pelikulak horrela eta nahiago du horrela pelikula ikusi. Eta hori berdin gertatzen da, hemen, Alemanian, Italian eta Frantzian. Arrazia, danak izan. Baina, egia da gaitzeko herri guzti horietan, herri horietatik kanpo, desberdin ikusten dira pelikulak, azpidatzekin ikusten dira. Eta herri horietan ere, gaur egun, telebista seriengatik, edo zine mota desberdingatik, gero eta datua dago, jende gaztearen artean, azpidatzien bitartez pelikulak ikustea, ezta? Modan bezala dago. Nez eta horrenik ere oso gero datuak ikusita, komparatiba egiten hori mazko horrenik ere askotek ikusten da ikusten ez dena baina. Baina bintzat badago tendentzia bat ikusteko gero eta gehiago pelikulak azpidatzekin baita herri horietan ere. Nazioarteko honetan, adibidez, itzen guzuet kasu guretzako adibide moduan, 80 egunaren kasuan, ez eta Ander filmarekin dela ipatu dut, Ander 600 pertsona bakarrik ikusi zutela Euskal Herrian, baina Euskal Herritik kanpo jende asko ikusi zuen pelikula hori. Eta 80 egunarekin, ez eta Ander baina jende gehiago ikusi zuen Euskal Herrian, 22.000 pertsonak ikusi zuten bakarrik. Bakarrik edo 22.000 pertsonak ikusi zuten. Baina, 115 zine jaialdietan, baina gehiagotan egon du da, eta horrek suposatzen du horrek bakarrik zine jaialdietan jende gehiago ikusi zula hemengo zinearetutan baina. 115 zine jaialdi horietan bi pase, hiru gutxinez kontuan okita berak afunda 100 pertsonek edo ikusi ezaketela, berak afundatrak, ja 22.000 baina ikuste gehiago dira. Horrez aparte, pelikula estrenatu izan zen Norvegia, Polonia, Finlandia, Holanda eta Frantziako zinearetutan. Eta asko aipatu den datu da, jendari nahiko kurioso egiten zaiolako, baina Parisen jende gehiago ikusi du 80 egunean zinearetutan Euskal Herrian baino. Guri harriare egiten zaigu, baina hori horrela da. Eta hori, gertatzen da, bertako pelikula batzuekin. Hau ondo dago, edo aizke dago, hau kritikatzen den nik, ez, errealitate da. Zona, pena maten dit, Ander bakarrik zinean 0 pertsonek ikusi izana, edo 80 egunean gehiago ikusi ez izana, baina guztiatu ginen kampainak egiten, ikaketziren txarrak izan, ez non jendean interesak iztu. Horrela da, beste lekoetan interes gehiago piztu du, jende gehiago ikusi du. Bueno, pena mango iztu edo ez, baina horrela da. Borrokatuko ez du horrela ez izateko, baina nik ez dut situazioak kritikatzen, ez zero ikustegoari kritikaren. Nolakoa da zinea? Bueno, niretzako euskal zinean batipat anitza da. Orduan, harrik eskizuen, behar bada ezagutzen dituzuen, edo ezagutzen dituzuen, lau pelikulen ideia bat egiten.
musika ona. Orasan bizitzen? Bai. Isiltasunean triste jartzen dezu bihotza, iluntzen diguzu gogoa, Gustaparazo? bakardadea. Aizeak negar egiten du, itxasoa mutu gelditzen da, zu etortzean, ai gaua. Zergatik? Zer dezu, isiltasunean, Nik ere gustoko zaitut. oroi arazten nauzu. Ikaterola eramango duzu. Gu bizi geran mundu hau ere iluna dala. Bildu Sexua zari da. arroto, bezakeri eta ikuskezi triste asko, bai badikala, ari gaua. Nagusi berria duzuela behin, errege nazu, oraino. Aldaketak ez ditukiten gustuko izanen. Gure erbaxua ez ditugu ogoratu behar. Fraile, ez da asorak egaranak. Etorkizuna, errotik moztu nahi zigutek. Ez jataren ez kantatzeko. Anaiak erroekin bat egiten zazatzen bardoak. Bizini! Atzo maitea! Noen, baina atzo maitea! Bihotzak erosi minututan utxik dio. Ezo, kolonista. Kasurik honenean, 2 hilabete. Zer etxako dioz? Nitza dago, azerratu guztuko. Ezin afatin, Ia esan diozu? Baina zen duzun sustuak gatu dut. Ama, erekin zen esana? Biogarrik ez. Bere urtea egiziak. Zarri barastu duz. Berria da? Por ahí ya estamos.
Eta guztiarekin ere, baliteke berdin ez. Ez? Hitzera festa. Zukak agundu berri ez. Zure nagusia asko bortzako bezala. Itzorgia etorkizun paregabe izan zen. Kaixo? Kaixo? Ea, etxeman zuzatatu zituen gara. Oiga, amigui, gezurra gehiago bakarra, taldea modulatu barri dituzu. Zen bakarrik egin dio. Sexuari. Jinkuak sortu dut eta dezei. Haien arteko lehiaren odolaz ase. Belainko ikusi dut jorten harrizko habigorri da arrez goitikan. Suia eta indarra baizik ez dutetan ikusi. Hemen zenik etzen. Bueno, zuenez, bost ejemplo jarri ditut, eta bost, esan nuke ez direla pelikula berdinak, oso estilo desberdinak dituzten pelikula direla. Hori, jarri nahiko baita askotan hitz egiten da euskal zinea, baina euskal zinea, azkenan da, esan dugu moduan, euskarazko zinea hemen ikusten dena euskaraz, baina hori esan oso ezaugarri desberdinak izan ditzake. Ez dakazer ikusirik teberri honagonak gartxotekin edo baipasek sorarekin. Azkenean oso film desberdinak dira, oso historio desberdinak dira, genero desberdinak, hor badago komedia romantiko bat, baipasek moduan, badago drama historiko bat, gartxote moduan, baita ere estilo aldetik, badaude batzuk gehiago dira, bueno, konbentzionalagoak esateko, edo akademizistagoak, ez batzuk arrisku handiagoak hartzen dituztenak, erreferentziak berak, ebai, nik uste urte horrek amonak zerikusi gehiago dula Koreako pelikula batekin, tonu aldaketa horretan, abidez, komedia bat ez nazten da, eta gero komedia ikut batean, Korean asko ematen pelikula bat da, hori, edo eta dudari gabe, pikadero gehiago baten du Finlandiako pelikula, Euskal Herriko pelikula bat baino, edo gartxot, Frantzian egiten den animazio mota batekin lotuta dago, edo bypass esan daiteke pelikula amerikar bat, komedia motua publiko bilatzen duen pelikula bat, edo eta xora da, David Lynchen mundura eramaten zaitun pelikula oniriko bat, azkenak, erreferentzia gehiago dela beste lekuetan, beste euskal pelikuletan baina. Familia bagea, baina ez gara familia uniforme bat, bezik eta berba adar asko dituen zuait bat ezen ez da. Hizkuntzaren tratamentu desberdinak daude, baita ere, batean euskara batua da, beste batean siberera, beste batean garai bateko nafarrera, beste batean gipuzkera, azkenean beste batetan asko nazten dira euskalkiak. Giroa ere desberdina da, momentu batean hitz egiten zen euskal pelikule bakarrik baserrik irazik egiten zutela, eta hemen ikusi da ez dela horrela, batzuk urbanoak dira, beste batzuk nazten dute urbano ez denarekin, beste batzuk nekazal giroan girotutakoak, egia da, garai desberdinak borratzen dira, helburu desberdinak dituzte, batzuk komertzialak dira, beste batzuk ez dute publikoa bilatzen, targeta ere desberdina da, batzuk zuzentzen dira jende gazteari, beste batzuk zinefiloei, beste batzuk ez dakin hori, azkenean ezin da definitu erabatean euskal zinea gauzasko izan daiteke, eta da. Eta erronkak, hori netzako dira, euskal zinegintzak ditun erronkak. Alik eta ikusle gehien, eta euskal herrian deniko, ikusleak asetzea, arroetea gure zineaz.
era guztietako filmak, aniztasuna, hori jarrez beharko luke, gero desberdinetako filmak egitea, prestigiozko zinemalietan estrenatzea, nazioarteko salmentak, hizkuntza beraztasunak, kalkiztatzeko zinemagintza bat egitea, eta baita ere, gizartarentzat baliogarria izatea. Eta beste hainbat gauza daude, baina tira, batzuk izatea. Eta nahi gure. Robocop sentitzen izan aseran, eta horrek ere, baina hain ja... Eta gaztetan. Bastakit galdera ematen egon edo ez, edo... Edo zer galdetu egin egin badazuen? Edo zer gazte buruz, honetan zitzen dugu, baina beste edo zer galdera bat eman egiten, erantzuteko erantzuna zari zela. Zugaldetu nahi ez zuzurret? Ez nik galdetu. Bale, hau da, benik itziko pelikulak aurkiztera juten garenean eskotan aipatzen dut, egia da. Kasutan behar bada ez da horrela, azkenean ez dakit gartuta zaudeten edo erdi gartuta manera dutzen, ez da, baina. Pelikula bukatzen danean, normalen bakizute gero edo direla kolokioak, ez da. Eta seguretan diren kolokioiek beti pauta batzuk errepikatzen dira. Eta euskaldunen artean errepikatzen den gauza bat da oso ikuta gaude. Eta jendea zinaretetan gelditzen da, baina gero danak izan gelditzen dira erazioek zerbera. Interesa dela, bestetan esaten gaur interesa dagoenik, Baina bazetan, pelikula bakoitzan, ikustezo jendea, netzeko gogoz edo, baina eta gero bat behin azten danean, Piskat, 1 kilometro bera juten batean zera, bueno, azten dira batzuk galderak egiten, ja baten bat, baten guztaren zaiola piskat kaso bat etzea. Europan zehar zabaltzen zuaz, eta, bueno, itxuros bat beste ez da, hau ez da beti gertatzen, baina bauta da zuria. Estatu batetan juten zen, ikatzen da proiektzioa, eta berreunek altzatzen dute eta danak izaten altzatzen dira, baina nola izaten dute publikoki, hori ikakatzen diete eskolan, ez dakit, baina gaitasunak eta guztaren zer, ez da, eta hori beti errepikatzen dira, baina euskaldunak izatik egiten hori da. Atzian zeon bat. Galdera zeren ez da? Hor pasan? Azu. Galdera, diru bila jute zatenean, inoiz urratu duzue Euskal Diasporaren zuri, esate baterako, Amerikan zinean olako pixua duela, Kaliforniako zonaren txinganata, Haupa etxebeste egitzanean, momentu batean, haupa etxebeste egin aurretik urteak basa ziren, lege hori sartu horretik eta hor, egia da zehatu zirela hortik dirua lortzen, eta ez zutela lortu. Baina nik uste dokumental baterako edo lortu izan dara, bai diasporan eta bai beste leku batzutan. Baina, gure kasuan ez da inbertatu ezin dizut, hori bai ez datu zientifikoki. Baina, uste bai ez gertu izan dara. Baina bai, atean jotzagatik, gu baino produktorek. Nire tokatu zen zait ekoiztea izatea, baina horren gehiago nago zuzentzen gara dirazten, hori lan gehiago beste bat dizio, hori eskerrak. Baina, bai. Ala nola dirua lortu gara, pelikulak garestia da, eta jende asko egiten da. Aduzu dutaturik hasierreta dio lortu dezaket, eta behar duzuet. Hasierreta dio izan zen fenomena bat, ez ditut dokumentalak sartu hemen, azkenean sartu dezaken, baina azkenean datu gehiagik asko zen, gero zitatu nez fikzioa. Baina hasierreta dio izan zen Euskal Herrian dut gabe fenomena bat. Jende asko ikusi zuen dokumentala izan zen, eta tamarez Euskal Herrian kanpo jende gutxo film bat izan zen. Orduan horre badaude pelikula batzuk, eta ere hemen oso funtzionatzen dutenak, eta hemendik kanpo fikzioak lotuta egidez, Gernika pelikula Euskal Herrian oso ondo ebili da, oso ondo funtzionatu du, Euskal Herritik kanpo oso gaizki.
Orduan, badirudi badoela hemen interesatzen zaizkigun pelikula batzuk, eta kanpoen izan ez, eta zer eta biok, bada egiteko bat. Baina datuak hemen ez ditut, baina lortu izan. Hala ere, dokumentalak zinearenetan ez dira asko ikusten, tamalez. Guk 2007an ingenun Lucio dokumentala, Lucio anarkista nafarraren inguruan, eta Lucio jende pilat ikusi du, baina zinearetoan 6.000 pertsona baino ikusi. 6.000 pertsona horiekin, zan estatu mailan, urteotan estatu zen dokumentalen artean, uste, bosgarrena. Eta 6.000 ikusi. Dokumentalak eskenean dituzten un bat horra zimenetoran gerturatu ziren, baina gero jendeak ez du erantzun. Excepzio batzukin. Beste batzuk, jende asko eramantenak. Pelikula batzuk, dokumental batzuk, jende asko eramantenak. Lorea filma adibidez, beti aspiratziekin ikusi da? Espainia, Frantzia... Ez. Loreak estrenatu da, adibidez, Euskal Herrian, euskaraz eta aspiratziekin, Euskal Herritik kanpo Espainian, Madriden, Bartzelonan eta beste egitetan, ikusten zen, kopia batzuk euskaraz aspiratziekin eta gero ere doblatuta. Hori, guri azkenean mina mantentzen egun, pelikula gazteleraz entzuteak, baina banatzailearen erabakia da. Zuk behin pelikula egin dezunean, banatzaileak dira pelikula hori zinearetutan jartzea sartzen direnean. Eta horiek erabaki zuten pelikula bikoiztea eta horrela hainbalekutan bikoiztuta nantzan. Eta egia esan, horri esker pelikula iritsi zen, gure beste pelikula, adibidez egunen zen bikoiztu, eta leku batzutatik eskartu zuten pelikula, baina bikoiztuta ez egonez, ez zuten nahi. Hiri askotan ez da existitzen bikoiztu gabeko zinearetorik. Palentzian, adibidez, pelikula botazuta Logroñon, pelikula botazuta Logroñona, Logroñon ez dituzte pelikula botatzen azpidetzekin, orduan bertan egoteko aukera bakarra da ikusten. Baina ez, Frantzian, Estatuetan botazionean pelikula zinearetotan, euskaraz azpidetzekin. Zatikari joala. Eta osotasunean dira musika eta dena sartukako zer da beneko aldiz ikusten duzunen. Eta gizure bizipena lasai ikusten duz pelikula hori... Eso, justo momentuetan nago prozesu asko ditu, bat da, montaja bukatzen desunean, eta pelikula oso utxa egon, zazkenean efektuak falta zaizkio, musika falta zaio, soinua falta okungo horra da pelikula ikustea horrela. Kasi dugu horrela pelikula ikusten, eta imaginatzen dugu nola izango den musika egin guzta. Baina ja pelikula ja badakit horrela izango den. Edo ustedes badakit horrela izango den. Orduan, oso sentimendu kontrajarra izango dira. Orduan, adibidez nik handia, berbait, egun handiz ikusiek igual. Zertzat izan eta aztontan berriz ikusiek ditan. Eta orduan gauzak kuriosoak gertatzen da. Eta gaur asko gustatzen zait eta etzi gorrotu dut pelikula. Eta negarren ere. Ikusi nuen azken aurreko aldian, azkenean ikusi nuen, negarre egiteko gogoak ziren. Eta gero horren eta pelikula gara bi gauza datu. Eta orduan baita ere zure egoeraren arabera, segun eta bilatzen nahi zean. Horain zaila da pelikula ikustea globalitatean, ez zaila pentsatzen urrungo pausuan, ez da, hau guztiak inola dituko da, soinua hemen aldatuta horreko da, igual zikuntzenik egiten diogu, toma hau ez nahi beste hori, horrela ikustatuko zaila. Gero ja behin egin dagoenean, nire sensazioak ez da hori egin dira, adibidez, eta hori egunean, erkeztu zen, bene batiz, gero Krako Ibain ikustatu zen, baina Donezkako giza eskubideen zinemaldian, eta nahi jarri zen bizkarra nik bat, nahi zara koizemaieri, beste zinemaldieri, tensioarekin ez ikusi nuen, balkoi batetik ikusten Vitoria Baten entzokien eta botan egin balkoitikan nolako aurtiga eman nahi, eta, adibidez, Lucio ikusi nuenean, zinemariak ikusi nuenean eta jendearekin eta, arro. Bete, Lucio nintzen zuzendaria eta horrek eran produktoren nintzen.
bestera batean ikusten duzu. Orduan, ez dago gola jokera. Baina normalean, gehiago sufritzen da gustatu batean. Gero denborarekin ikusita igual, jendari gustatu zaio, hola, edo ez, edo, bueno, honera gira guztia, beste, ja, zentzen pixkat, gauzak izaten. Baina zinean, atzeran oso sensibla zaude. Eta norbait, gerturatzen bazaizu, gerturatu izan zaitela. Bai, ez loreakin kasua. Zenean kritikak eta oso jarri doa. Neazko bada, ez da? Hasieran horrek pila kafeitatzen zaitu, eta guai jak izaten didanean, ez, eduratzen dut, batzu gustatuko zaien, zatziriez, eta ja, asumituta kasu. Baina hasieran oso sensibla zara, eta bai. Eta arrazea, ez du, intentan. Ez, gaur egun ez da oso garezia. Aktoreak konparatiboki, zinean dana oso garezia, orduan da, bikoizteak ez du suposatzen diru asko. Bueno, bada dirua, ez dakit, 5.000 bat euro dirua dara, baina pelikula baten aurrekontuan ez da asko. Aktoreak dira, egin behar da, entzulikeetaria egin dagoen egokizik behar da, estudioak gertatu behar dira, daude gasto da. Baina konparatuta daude 1.000 gauzekin da. Eta musika nola planteatzen duzu, nola intentan egin montajea montajita dagoela, zuek erabakitzen duzue, edo bat imaginatu duzu, nola? Musika, bi montateko musika daude. Bat da, disketikoa edo pelikulan personajeek entzuten dutena, hori normalmente izaten da ja aurrez egindako pelikula, beste bat gustatzen zaizulako, edo eta musika konkretu bat, hori azuk jartzen duzu. Eta gero da, pelikularako sortzenan musika, ezta? Eta hori, guk gehienetan lan egin izan dugu Pascal Elkenekin, eta berarekin hasi ginen kortoak egiten, berak ordurako ja pelikula asko eginak dituz. Eta hori, komunikazioa guretzako berarekin oso erresa da, ezta? Eta alare guk pelikula montatzerako orduan musika bat jartzen diogu pelikulari. Referentzikoen guk jakiteko nola musika hori zuberera izatea, ezta? Orain alaia, orain melankolikoa, orain zer. Eta gero, azkeneko lehenetzan nola, entzinaldien hau egiten dugu, berari eratzen dugu pelikula behin horrela, eta gero, musika guztiak kentzen dugu, eta bere dipartzen dugu pelikula musika bai. Momentu batean, lanean zaude, musika bai, bera musika egiten dugu. Adibidez, orain musika egiten dugu. Eta berarekin komunikazioa oso berezia da, nik bitzat ez dakit musika dituz ezer, orduan, baina, bueno, nola bai komunikatzen gara, baina izaten nahi jo, Oskar, bain, baina goitzera, ulertu behar du gure hizkuntza ulertu behar du, berak iztegia iregitarak komunikazio iztegia, baina, zuera bera, edo, keto mendikan pianoa eta jarri violin bat, edo, igual lamar violin kilometro dago, eta probak dituzu, baina gara zinean berak sortzen duzu. Importantea. Produktorek bakitzatzen dute produktua ez? Gure kasuan ez, badaude produktora batzuk, oso bainean daudela, eta estatu batzuetako modeloan horrela da, baina hemen eta gehientxoetan Europan, gure kasuan mentzat, gure produktora gara. Orduan horrek ere, behar da, bantzatzen du situazioa, baina ez guk dakau azkeneko Final Cut zitzen zaio, eta guk dakau azkeneko Final Cut. Guk erabiltzen dugu. Beraik ere, jakina partatzen dute, eta bereen iritzia entzuten da, eta diskutitzen da, hori du horren, txamendanak dakagu hitzak. Baina ez dakagu presiorik zerbait aldatzeko edo kentzeko. Ion, esperetu dut bezaizu pixatzen da Moriak? Bueno, Moriak dira produkzioetxea da nahiko berezia bestazukin konparatuta, Moriak sortu zen Sarobe zine eskolan ezagutu genuen bost lagune. Ez genekin oso zer egin, karrerak bukatuta genituen, eta gero gure zinaren ametxoni azkeneko oportunidade bat, aukera bat emateko edo, zine eskola honetara sartu ginen. Eta bildu ginen ez egin, korteko dugu erabiltzen. Erabiltzen gero, korto bat egitea,
gutako bakoitzak zuzentzea eta gainontzekoak beste postuetan laguntzea. Hau da, nik korto bat behar bat imanu, bestea zuzen ere laguntzaile, beste batek produktore, beste batek produktore laguntzaile, beste batek script, eta horrela, rotatzen, guteko asmoa behar. Gure lehenengo korta materrak larrotzeneko kulturetxean egin ditunak, neko desente ondo funtzionatu zuten, eta hori hauzkoa mantzi duten, korto profesionalago bat egiteko. Zaldun egin genuen, tercero B, Maribi Bilbao, gero famatzen ditzen Maribi Bilbaorekin, Blanca Portillo eta Ramon Agirrekin, hirurak ere aktore ezagunak. Eta kortak oso ondo funtzionatu zuen, eta horrek mantzegun aukera dokumental batzuk egiten azteko, eta egin genuen lehenengo dokumentalak ere oso ondo funtzionatu zuen, eta gutxineka, mundu enten sartu behian, industria honetan. Eta iasan, berezia balina da Moriak izentzu batean, da hasierako filosofia hori mantendu dudako. Jarraitzen dugu nolabait gure artean pixkat toki zaldatzen, batzunak produktore izaten, bezatzutan zuzendari, eta gure arteko feedbacka oso importantea da, eta guk beti izaten dugu gure lanen autorian atzean ez dagoela Jon Garaño edo Jose Mario Goenaga, baizik eta gehiago dela direla Moriak ziren da. Zazkinean danak partatzen dugu prozesu kreatibo eta prozesu guztiak. Bueno,